ondo. Bueno, azken urteotan leku askotan bizi izan zara. Bai. Eta toki batetik bestera joateko zera biltzen duzu? Motxila harina, maleta handia? Ba, motxila desberdinak ditut. Motxila, eta Bai. bueno, atzean uzten duzun herrialde bakoitzeko oroitzapen bat ala beste motxilan gorotzea dituzu, eramatze dituzu? Bai. Etxera, bai. Bueno, ba, nik motxilarik ez, baina gaur kaxa honetan oroitzapen batzuk ekarri ditut. Begira. Zure oroitzapenak. Ikusi nahi? Bai. Ikusita, erakutsi. A ber. Lagunduko dizut. Hau kadriakoa da. A ber, erakutsi. Baina hau nirea da gainera. Begira, entzuten da rock de kasba hor nolabait ere begiratuz gero. Egia da. Zurea da? Bai, hau nirea da. Zenbat Izara eta da. dituzuen? Zuk ekarri duzu, ane? Bai, hemen Carpe Diem idatzita dago eta hau nire letra da. 2005ko irailaren 24a. Bai, hau da, Erasmus egitera joan nintzenean, Padovara, Italiara, kuadriak egin zidan festa. Bai. Zeona. Gauza gehiago dago, ez? Esango nuke. Targazkia nondik atera dute. Gero salduko dizut. Telebistaren magia. Poio segi, tranbia, zure ametsak erraiten. Poiolite da nire unibertsitate garaiko lagunik onena oskia. Barainainekoa da. Eta, bueno, egin genuen, karrera guztia egin genuen elkarrekin, Erasmus egitera elkarrekin joan ginen eta nire lagun minetako bada. Eta hasi ginen, beti poioela ez dakit bromak egiten, eta nire poiolite da. Poiuelite. Ze Poiuele, polita. bai. Polioelite. Eta gauza gehiago dago, ez? Eta hau da, Egiptoko eskarabajoa. Bai. Ez dakit Egiptora joandako zein bidaietan hartu nuen, ez dut gogoan. Uste dut lehen aldiz Egiptora joan nintzenean 2004an, oporretan, Jone nire lagunarekin erosi nuela. Oraindik Egipton bizi, oraindik ikasketak egiten ari nintzenean, ez dut gogoan. Oraindik ere oporretara joaten zinen garaia. Hori da, bai. Flipatzen zaude pixka Bai, bat, ez? pixka bat, bai. Pixka bat. Bueno, ane, nik esango nuke maite zaituen jendeak zure falta duenean, telebista piztuta baino zure oroitzapenen bidez, gertuago sentitzen zaituela. Bai, Zizuzte? Bai, imaginatzen dut baietz, baina hau nire etxetik hartu dut, Bueno, galdera askatzen ari zara, eta nik erantzunak eman baino zuk ikusiko dituzu Oso hemen. ondo, bai. Zure oroitzapenen kaxa. Mikel, zu Aneren anaia gaztea zara, zenolako harremana duzue? Txikitatik oso harreman estua eta sakon eduki dugu. Eukitxe ditugu lan momentuak jolastekuak eta txorradak itxekuak, amak esatu duzko ezetan gabitzen, baina bai oso ondo. Okerrez banagoanek txikitan arkeologoa izan nahi zuen, baina kamerekin jolasten hasi zen. Txikitan egoten zen denbora guztian, kamarekin, grabatzen, gustatzen zitzaion jendearen aurrean egotea, eta zen nolan behar, bastante salsera. Zenolako izaera duola hurbilean, Anek? Da oso pertsona positibua, betidanik eduki dago lan, gauzak bastante klaru. Ane oso pertsona etxekoa da, ez? Txikitatik joan behar zenean lagun baten etxera lotara edo kanpamentutan edo, sarritan nahi joan behar joaten zen bere bila. Nork esango zuen, txikitan Hori da. lagunaren etxera joateko beldurra zuen Hori da, neska ura, hori da. gaur egun Italiako Bai. korresponsal. Bai, nik askotan pentsatzen dut eta beti esaten da ez, edo jendeak esaten du, jendea ez dela aldatzen, baina nire arreba bada horren adibide bada. Zerbait utzi beharko dut, bentsat euritanten artean, bada ez bada banoa, egakaz bada enoa, nire gorputzak eskatzen dizkidan ate apurtuetara, bada ez bada banoa, egakaz bada enoa. Txiki-txikitatik elkarrekin eta ziur nago momentu ahaztezinak bizi izan dituzuela. Parrandatan eta gauzak astu edo gauzak galdu edo lapurtin dutzi, eta horren bila fan kuadria osua bai, hortan be egon gare. Piskat koketa ere omen da, Bai, Uliakin igual obsesio partikularra badauko, eta beti biltzen gara darra joten, ze gustatzen jako egotia perfecto Ulia, eta plantxekin eta...
Bakoitzak zuen izena duzue, baina Anek bestera batera deitzen zaitue. Gainera bakoitzan dauko evento bat, ez da Mandor bakarri dauko kantu bat, Prinzi dauko beste bat. Bera Italian bizi da, baina oso presente daukazue, ez? Ailegatzen danean aireportura, lehenengo gauzitzen dauna da deirronda bat, bon, heldu naz, noiz geratu bigara, bai. Eta alba da afaritxo baten, afarixa egin egiten da. Ispiluan ikusten dudan elektrizitatea. Eskerrik asko gure onduan egotiagatik eta jarraitzu izeten zare modukue. Nurizagia, guajia, jiaja. Gau ilunen azken arnazketaren, azkenengo segunduetan ike oiukatu. Oskia, Han eta zu unibertsitatean ezagutu zineten, historia ikasten. Kimika ona sortatu zen lehenbiziko momentotik eta ja arrez geroztik bihurtu ginen bana ezinak esango nuke. Eta okerrezpanago, Erasmusa ere elkarrekin egin zenuten Italian. Urte zoragarria izan zen maila guztietan bai. Ikasle fina, azkarra, parrandazalea, nola bizi izan zuen, garai hori. Argia, langilea, baina gero ere izan genituen gure momentuak nola ez juergarako. Gogoratzen alduzu momentu barregarriren bat edo berarekin. Iritsi ginela Italiara, inauguratu genuen pisua, eta kriston jendetza hurbildu zen, ez dakit 80 etxean, eta torri zen polizia, bizilagunak, aserre, eta desalojatu zuten, eta gero ohartu ginen gainera, hurrengo egunean ohartu ginen txirrindula bat balkoitik bera lapurtu zigotela. Zein esango zenuke dela bere izaeraren ezaugarririk bereziena zuretzat? Oso maitakorra da, eta gertukoak oso ongi zaintzen gaitu. Popoiu edeus, asko maite zaitu dela, oso pertsona importantea zer lan ere bizitzan, zurekin bizitzutako guztiak asko beten nautela eta oso arronagola zutaz egin duzun bideaz, jarraitu dituzu ametsak eta profesionala bezain pertsona aparta zarela. Hortxean Eirazabal zure oroitzapenen kaxa. Ze polita. Oso polita, oso polita. Bai, asko onkitu naiz. Gainera ez nuen imaginatzen. Nire anaia, nire kuadrillakoak. Ez dizute zer esan? Ez, gainera telebista dezaia asko gustatzen. Ikusteko bai, baina agertzeko beste kontua. Baina Ane Irazabal asko gustatzen zaie. Horregatik, hasi dago aldea. Bai, oso polita. Eskerrik asko. Gainera hau oso praktikoa da.